Vale. Nire berdina eta aurpegia bertza, Vale. Ez, bakarrik eskuak, bale? Aber, Ainaut, zer aukeratu duzu pixatzeko? Bi dikzionario. Bi dikzionario. Eta zein ustozu pixatuko da bela gehien? Horrek, zure apostua da hori, horrek pixatuko du gehien. Bai, bale. Gogoratu, bale? A ber, zigor, bi hauek, zeinek uste duzu pixatuko duela gehien? Hori, bale, hori be egin bar dugu, bi gauzetatik asmatu behar duzu zeinek pixatuko duen gehien, bale? Eta gero ja danon artean nork pixatzen, ze objektu pixatzen duen gehien. A ber, Lara, zuri tokatzen zaizu, ezta? A ber, ze bi objektu. Bueno, azaldu behar dut, objektu honek izen dira, hemen gelan egon direnak, bai? Zeinek pixatzen du bi objektu horietatik gehien, zure ustez. Horrek? Bale. Horentxe noa, bale? Irati, zuri tokatzen zen. Horrek gehien pixatzen duena. Haber, zabaldu, barruan zer dagoen ikusteko? Bueno, horre badakizu zer diren? Bai. Azulejoak diren. Egingo dugu puzle bat horrekin egun bat. Bale, Maixa, zeintzuk aukeratu dituzu? Da zeinek pixatuko dugu gehien? Seguro, ezta? Venga, Udanen anoia. Udane, zein pixatuko dugu gehien? Horrek, eta bestea zein izen da zure objektu bestea. Hori. Eta hemen falta da urko, ezta? Urkoak hartu du hau, eta hau, ezta? Botella. Gero galdetuko diogu. Bale, Aratz, hartuko duzu zerekin neurtu behar dugun, pixuarena? Hemen, mai gainean, mesedez. Bale, azalduko dugu, hori zer da romana deitzen diako, ezta? Eta ipiniko dugu hemen boltsa bat, eta sartuko dugu boltsa barruan gauzak, eta ikusiko dugu zenbat neurtzen da, ben? Eta horrela egingo dugu gauza guztiekin, ezta? A ber, edo ez. Bai, a ber ba, Einaut. Jarri, zuk zer esan duzu pixatzen da bela gehiago. Horrek? Ba, venga, pini, a ber. Baina ez soltago horrela. Horrela. A ber, zema jartzen du pixatzen duela? Ni idea. Bai, pintzen du, ikusten duzu hori, dauela hor, 2 kilo eta 3 kilo pixatzen ditu, nik uste dut, A ber... Bai, 3 kilo pixatzen ditu. A ber, besteak zema pixatzen duen. Suabe, bai. Utzi hemen, ze bestela, eta... Itxaron, Jarri duzu Arat? Baina, ez que solta bitxen da. Venga. A ber, horrek zema pixatzen du. Goaz ikusten. 3 kilo. 3 kilo be bai? Bai. Bai, baina igual dago apur bat berago, ez? Bai, 3 kilo. 3 eta apur bat gehiago. Zuk esan duzu gehiago pixatzen zuela horrek, ez? Ez duzu azestatu. Vale, horrela egingo ditugu objektu guztiekin, ezta? Venga, jarraituko dugu.